Bai, bueno, biztan da oso urte berezi honetan hainbat gauza gertatzen ari direla eta hain zuzen ere, horrelakorik ez genuen espero, baina bildu da Elias Kedrejetaren eraginez nagusiki, ba Carlos Saura bezalako zuzendari artistiko ikaragarri baten eskutik etortzea halako pelikula bat, bere zuzendaritza taldea egundokoa da, eta etorriko diren aktoreak, bai kanpotarrak eta baita hemengoak ere, lehen mailakoak izango dira, beraz urrats bat gehiago izango da hemen egindako zinemarentzat, urrats bat gehiago izango da Euskadi kanpoan ezaguna izan dedin, eta urrats bat gehiago gure historia ere ezaguna izan dadin.